Gaur ideia bat izan dut. Bueno, ze beldurra. Ez da nire ideia izan. Lagun bati bururatu zaio. Nori? Lideri. Lide zure ikaskidea? Hori da. Bai bihurria. Bai, oso jatorra da. Eta zer esan dizua? Bideoa grabatzeko ideia bat eman dit. Zure interneteko bideoak egiteko? Bai, esan dit bideo bat grabatzeko zurekin. Zer? Ni interneten? Bai, oso polita izango da. Baina zer egin behar du? Nirekin hitz egin, jolastu, ondo pasa. Ez daki ba. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, ama. Zer moduz lanean? Egun txarra, oso txarra. Tira, bihar hobeto, seguru. Orain siesta egin. Bai horixe. Zuek, zer moduz? Oso ondo. Ideia bat izan du Aitorrek. Interneterako bideoa grabatu nahi du. Nirekin. Zer? YouTubeen abonarekin? Bai, arrakasta izango du seguru. Nien nago seguru. Zuk zer pentsatzen duzu? Nahi duzuen bideo grabatu, baina ni utzi pakean. Orain siestara noa. Zula saiamona. Bihar grabatuko dugu bideo bat. Polita. Ai ama, hau da pazientzia.